Egunon bai, Peio Arginarena eta egunon entzuleok Nafarroako jauregian gaude, zuk esan bezala, eta zehatzago esan da lehendakariaren bulegoan. Lehendakariaren bulego zabal honetan sartu eta ikusten den lehendabiziko espazioa, bisitak hartzeko gunea da, sofa eta besauki zuriekin, espazio horren albo batean, Nafarroako bandera, horman, sofaren gainean, Pedro Salaberriren kuadro koloretsua, Elomendia, Iruñerritik ikusia. Eskuinaldean, bilerak egiteko mai luzea, 10 bat aulkirekin, mutur batean, telebista eta beste 3 bandera, Nafarroakoa, Espainiakoa eta Europakoa. Fondoan, lan mai zabala, ordenagailuarekin, maiaren gainean, hainbat karpeta, hainbat txosten, hainbat agiri. Lan bileretarako mai luzearen bueltan eseri gara, eta lehendakaria alboran daukagu, egunon Barkos anderea. Egunon, bai, eta ongi etorriak. Bai, esker mila. Lehendakari moduan aurkeztu zaitugu, Inigo Urkullu jaunak dioen arren, lehendakari bat eta bakarra dagoela, bera. Bueno, nik beti esan dut Nafarroako presidentea, horrela izendatu dute beti euskeraz ari garenean Nafarroako lehendakaria dela, besterik ez nik ez naiz polemika haietan sartuko. Bueno, baina ni pixa bat, bai, orain bazara foru erkidegoko lehendakaria, eta gainera euroeskualdekoa, hori gehiago da, erkidego batekoa baino. Momentu honetan horrela da, administratiboki bai, eta hainbat proiektuei begira baita ere, eta aukera bat nola ez, Nafarroako askunde sozioekonomiko horretan sartuta gaudela, aukera ederra. Zeinen ederra den Salaberriren kuadroa. Ere bat. Eta egia da, lanean hemen, ordu askotan pasa, eta gero askotan, bura begira, eta, arna sartzeko momentu aproposa. Pastel kolore horiek ez da, kolore lauak, Elomendia fondoan, odei batzu, zeinen ederra. Zuk hautatua edo nola da kontua? Ez, niona etorri nintzenean aukera eman zidaten, hemengo, baite obrak edo eta dekorazioa aldatzeko, baino eskuadro hori benetan ederra da, eta hortxe bertan gelditu. Beraz, dekorazioa zenuen aldatu? Ez, bat ere. Baina lore batzuk ekarri zenituen, paperezko lore batzuk, esan didate horiek, zuk ekarritakoak direla, nondik? Nik ekarritakoak, baino Marsillatik, eta Marsilla eskolako txikiek egindako opari bat, bisita oso berezi bat egin genuenean, bertako eskolara, eta ezakit kurso baten hasieran izan zen, edo lako zerbait, eta, haiek oparitu eta ederrak dira. Batek, good morning, esan zizun orduan, ez da? Good morning egun hartan, good morning hain berezia egindako alkateak, bertako alkateak egindako egun hartan, eskolako umek ingeleraz ere agurtu ninduen gazteleraz eta euskeraz ere. Zen bertako eskolan aukera dago baita ere A eredua aurrera eramateko eta lore sortaura ekarri nuen gazteleraz, ingeleraz eta euskeraz. Aipatu duzu, ordu asko ematen dituzula bulego honetan. Zein ordutan hasten zara lanean? Egun normal bat nolakoa da Uxue Barkos lehendakariaren? Zein ordutan, zer da lanean hasi, goizeko 6:30 alderaia, periodikoak irakurtzen hasten naiz, hortik aurrera, etxeko egin beharrak ere edo zerbaitxo behintzat, eta hortik aurrera goizeko 8:30 aldera hurbiltzen naiz bulegora. Eta atera, zein ordutan? Nordaki. Segun eta depende, ez da, egunaren arabera. Bai, eta noski nire lana ez da bakarrik bulego honetan kokatzen baizik eta hainbeste lekutan, ez beraz, egun batzuk etxean amaitzen naiz, ez oso berandu, baino bai orduak ematen ditu dela etxean baita ere paperak ikusten, eta beste batzutan, sorte honez eta zorionez kalean ere gizartearekin bat daukat lan egiteko aukera. Bestelako balorazioak ere eginen ditugu, baina balorazio pertsonala eginda, zer galdu duzu, Uxue Barkos anderea, urte hauetan guzietan? Agian ez bakarrik jauregi honetara iritsi nintzenean, edo presidente ardura hartu nuenean, baizik eta politikan bertan hasi nintzenean, agian zure bizitzaren ordu batzuk edo zure bizitza personalaren orduak alde batera geratzen direla, beti. Eta ez bakarrik zureak, batzutan baita ere familiarenak. Eta zeri ez diozu uko egin, zeri eutsi diozu? Beti daukazu, esan bezala familia lagunekin bat egiteko txoko batzuk mantentzea, ez? Baino txoko temporalak, baino oso estuak dira. Haien marragorriak oso estuak dira. Eta zer irabazi duzu? Pertsonalki diote? Personalki zer irabazi dudan?
proiektu politiko, baina azkenean proiektu politikoak proiektu personalak dira baita ere. Horrela ez bada, ez du pena merezi hemen sartzea. Eta beraz, proiektu politiko hori eta bertan posizio edo ambizio personalak politikoki diote, aurrera eramatea, hori da ikuste, eta zentzu horretan edarra da, hori da azkenean personalki irabazi dudana. Nafarroako Jauregitik zuzenean ari gara, eta horren erakusle azken orduko datu batez galdetuko dizugula, goizeko 9:00 ezagutarazi dute erregistraturiko langabeziaren datua, lankideek bidali didate WhatsAppez eta telefono ateratzen ari naiz hori aipatu ahal izateko. Martxoan, Nafarroan, 156 lagun gutxiago langabezian, orotara langabeak, 33.683, azken 12 hilabetei erreparatuta dakusaguna, 2.217 langabe gutxiago dauzkagula Iruñean, Nafarroan, barkatu horixe da ikusten duguna. Zer balorazio datu horretaz? Ez da datu txarra, ez da martxoan izandako daturik onena, hor baita ere jakin badakigu zein garrantzia dauzkan azken hirulabeteko honetan aste santuaren gertutasuna edo ez gertutasuna, zentzu horretan esan bezala ez da azken urte hauetan hartuta ez da martxoriko berena, baina hor bai eta jakingo dugu bihar zenolako, edo ordu batzu barkatu, zenolako emaitzak izan ditugu segurantza sozialean. Hor afilazioak dira baita ere oso garrantzitsuak. Baina orokorrean ez da datu txarra, naiz eta esan bezala langabeziaren inguruan hausnarketak ez digute era bat baikor izaten ez. Aipatu dugu, egun 33.683 langabe ditugula, duela 4 urte, legealdia abiatu zenean, 54.000-aren bueltan ziren, ze balorazio? Zentzu horretan ikuste, azken, esan bezala, azken balantze hori baikor esaten digu hartutako neurriak, azken 4 urteotan hartutako neurriak direla, aproposak direla, aurre egiteko hor daukagun arazo larriaren. Beraz, hor jarraituko dugu, bide horretatik jarraitu beharko dugu langabeziari aurre egiteko, ez horren aurka lanian jarraitzeko. Legealdia amaitzen ari den honetan, atentzio ematen duen datua, enplegu planik ez dela izan azkenean, zergatik? Azkenean posible ez delako izan, zergaitik ez da posible izan, azkenean parte hartzen dugunok ez dugulako akordiorik lortu. Baina honik esango nuke legealdi honen lehenengo momentutik bai gai izan ginela, bai sindikatuek, ez guztiak, baina gehiengoak eta baita enpresarioen erakundeak, ez bakarrik zen, baizik eta gainontzeko beste erakunde batzu baita ere, gobernuarekin batera, lan politika edo enplegu politika aktiboak haien inguruan akordio bat lortzeko. Eta akordio horretan izan gara azken 4 urteotan lanean, eta zentzu horretan esaten nuen, balantzea positibotzat hartzen dudala. ELA eta LAB sindikatuek altan diote elkarrizketa sozialerako kontseilua desegin beharko litzatekeela, patronalaren kontura egin zelako, eta UGT eta Komisiones Obrerasi mesede egiteko erabili izan delako. Horrela izan balin bada, beste gainontzeko legealdi batzutan, hor kritika ez, baina egia da legealdi honetan gauzak erabat aldatu direla. Lehenengo eta bat, ekonomikoki erakunde horrek ez dauka orain arte izan dituen prebendak. Ez da pensatu ere. Bigarren, eta nire ustez, lehenengo karakteristika horien garrantzitsua den beste aldaketa bat, eta da momentu honetan eta erakundean gonbidapena egin zaiela sindikatu guztiei. Hor bakoitzak bere erabakia hartu du, baina gure ustez erakundearen baldintzak erabat desberdinak dira momentu honetan eta zentzu horretan erakundeak beste aukera bat dauzka denok horrela nahi balin badugu noski. Azken orduko albiste batez, ari ginen, eguneko beste albisteetako bat, Nafarroako aldizkari ofizialak gaur argitaratu duela, maiatzeko hauteskundeetara deitzen duen foru dekretua atzo sinatu zenuen hori, egun ezin aproposagoa legealdiaren balorazioa egiteko. Atzo, sinatzeko tenorean, esan zenuen, asebeteta zeundela, zergatik? Nik uste 4 urte izan dira, oso 4 urte intenso
politikoki behiratzen balin badegu, baino argi eta garbi baita ere azpimarratu dut hain beharrezkoa dela lanean jarraitzea, beste 4 urtez, esan bezala nik uste lana egiteko aukera, naiz eta orain arte egindakoa balantzea egiterakoan nik uste balantze potoloa daukagula mahai gainean jartzeko. Aipatu duzu, egonkortasuna, nabarmentzeko lorpenen artean, 4 aurrekontu, onartu dituzue, 101 lege, barkatu, esaten ari zinen oso garrantzitsua iruditzen zaizula horri. Bai, nola ez, egonkortasuna politikoa zer garenean, norbaitek pentsa dezake, horrela izan behar du, horrela izan behar du, baina saiatu behar, akordioak lortu behar, egonkortasun politiko hori lortzeko edo egonkortasun politiko horretan lan egiteko. Nik aipamen bat egiten dut, jakin dezagun non gaude ez, azken 4 urteotan, eta Nafarroako gobernuari begira, mai aldean, edo, maiaren beste aldean, izan dugu gure harreman bilateral horietan, gobernu espainolaren, beste egoera oso ezberdin bat, besteak beste, 4 gobernu ezberdinak ezagutu ditugu, agian 5. ezagutuko dugu funtzioetan noski, baino apirilaren amaieran, 4 gobernu beraz, 3 hauteskunde orokorrak, zentsura mozio bat, horrela oso zaila da, gobernu baten egin beharrak aurrera eramatea. Funtzioetan ibili da ia 4 urte hauetan Espainiako gobernua. Beraz, oso garrantzitsua egonkortasun politikori. Esan bezala, horrek zerbait ematen du gizartearen galderak edo gizartearen beharrei erantzuteko, bai nola ez. Eta zentzu horretan, hor izan da legealdi honen gakoetako bat. Esaten ari nintzen, 4 aurrekontu onartu dituzuela eta 100 lege. Lorpenik handiena zein? Legeen artean? Bai. Oso zaila asmatzea. Nik esango nuke lorperik handiena 100 baino gehiago lege horietan bizikidetzarako eta aurrerapen sozioekonomikorako gehiengoak alde egin duela. Eta hankasartzerik handiena, ez lege batean jakina, baina hankasartzerik handiena legealdi honetan zein? Oso zaila esaten egiten zait oposizioari dagokion papera hartzea. Hankasartzea izan dira, noski baietz, bida. Lehenengo gauza gogoratu behar, laukotearen artean etzegoela erantzunkizun politika orokorrak Nafarroan izan duen alderdirik. Egia da, udal politikan esperientzia bazegoela, baino politika orokorrean, foru politikoan ez egon esperientziarik 40 urte ondoren eta 40 urte haietan eratutako eta lan egiteko molde batzuetara moldatutako administrazioarekin bat egitea 4 urteotan, zailtasunak eta zailtasun sakonak izan ditu. Baino, hor hankasartze egon dira. Nola ez, zein handiena, ez dakit. Gero sakonduko dugu horretan izan ere, inzuz ere, laukoaz mintzatu nahiko genuke, hain eskutik iritsi baitzara, Nafarroako jauregi, honetara lehenik eta behin horren oinarrian zegoen akordio programatikoa, zein heinean bete da akordio programatiko hori zure idurikoz? Esango nuke, akordio programatikoak marrazten zuen bidea, hor bidea marraztu degula, bidea jorratu degula, eta nonbait bide hori hortan jarraitzeko senda edo finko jarri dugula. Zein heinean amaitu dugu edo bete dugu akordio programatikoa. Betetzeko oraindik bidea falta zaigu, urteak behar ditugu eta denbora behar du gizarte honek, ez? Ez bakarrik parlamentuan eratu den gehiengo politikoa baizik eta gizarteak berak aldaketa oso sakonak izan dira legealdi honetan. Ni gogoratzen dut legealdiaren lehenengo hilabetetan 2015aren amaieran erabaki gendula adibidez enplegu politiketan aldaketa sakonak eratzea eta aurrera eraman ditugu, ez bakarrik horreta beste zenbait erakundeekin harremanak erabat aldatu dira, eta nik uste azkenian eta naiz eta parlamentuan izan den iskanbila sakona izan den oposizioaren aldetik, egia da gizartean ez dugula horrela bizi izan. Nik askotan esaten dut, jetxi zaitez bain nire bulegotik ikusten dugu Carlos Hirugarrenaren etorbidearen hasiera, eta hor ikusten duzu
orokorrean gizarte lasai bat naiz eta erronkak dira, krisialdiaren erronkak jarraitzen dute izaten, naiz eta gizarte honetan beharrezkoak diren hainbeste elkarbizikidetzarako hainbeste aldaketak eta aldaketa sakonak baita ere. Baina esan bezala, nik gizarte lasai bat ikusten dut. Nafarroako gizartea lasaitasunez bizi izan du aldaketa eta aldaketa sakon baten lehenengo pausoak. Zentzu horretan, nik oso pozik nago, nik uste akordio programatikoaren espirituarekin bat eginda hortan jarraitzen dugula. Hautaturiko gobernu ereduarekin pozik? Baita. Naiz eta, zentzu horretan, eta jakin dakit laukotearen aldetik kritika daudela, edo, bueno, ez dela posez, etzen posez hartu. Kontragaldera aurre ikusi duzu, Bildu konparaziora esan du urrengo legealdian, bera koalizio gobernua nahi duela. Ez duela horrela onartuko. Beida, nik gauza bat argi eta garbi neukan momentu hartan, eta zen, koalizio edo kuoten, ez koalizio, hau koalizio gobernu bat da, baina kuoten gobernu bat, etzela posible, etzela tresna egokia. Eta nik uste denborak arrazoia eman digula. Horrek ez du esan nahi, formula bakarra dagoela halako gobernu bat aurrera eramateko. Ez da pentsatu ere. Eta beste gauza bat, inoiz ez nun esan, inoiz ez nun aupatu independienteen gobernua behar genuela, baizik eta edo politika gintzan, personak diren gobernua ez nuela nahi, ez da pentsatu ere. Lehenengo momentutik nik aipatu nituen izen batzuk non eta zerrend eta zetozenak. Beraz, ez. Kuoten gobernua etzela posible momentu hartan. Besa ezagun ez bakarrik laukoteren gobernu baten kuotak baizik eta koalizioen, hau da, lau koalizioen gobernu bat kuotez eraginda, nietzat ezinezkoa zen. Proposamena mahai gainean jarri eta nik uste azkenian denborak arrazoia eman digula. Desadostasunak behar bezala kudeatu aldituzue laukoaren barruan? Bueno, desadostasunak kudeatu egin dira. Batzutan, ezakit sorte handiagoz edo agian trebetasun handiagoz, baino azkenian gauzak suertatu dira. Eta egia da, desadostasunak egon direla, esango nuke kaleratu direlak eta kaleratu ez direnak baita ere desadostasunak egon dira lau urteotan hainbeste gai zailak kudeatzerakoan. Baina egia azkenean kudeatu direla eta azken momentura arte zuk aipatu duzulen lau aurrekontu horien legeak bere momentuan eta aprobatuta, onartuta izan direla parlamentuan oso garrantzitsua eta horre gainera atzekaldean daukan lana, atzekaldean dauka ezadostasunak, kaira eramateko trebetasuna izan dela laukotean ikuste hor gure lanaren eta galderari erantzunez emaitza dela galderari erantzuna emateko, ez? Zenbaitetan laukoko kideak kexu azaldu dira gobernuak laukoko gehiengoaren kontra egiten zuelakoan, konparaziora abiadura handiko trenaren auzian. Hor gobernuak nik uste kudeatu egin behar duela Nafarroako interes orokorra baita ere, nola ez, akordio programatikoa errespetatuz. Akordio programatikoan idatzitakoa eta onartutakoa eta sinatutakoa interpretazio ezberdinak dauzka agian, baina hor ez bakarrik interes orokorra baizik eta baita ere interpretazio horretan parlamentuaren gehiengoari bat eginez, baina ez da egia azken gai honi begiratuta aldaketa sakonak ere ez direla egon. Ez bakarrik UPNek eta PSNek utzi ziguntenak etzelako akordio programatikoan sinatu genuna, baizik eta interes orokorrera begiratuta gauza bera gertatzen zelako. Etzeukan begirada bat, orokorrean begirada bat, baizik eta beraien intereserako sinatutakoa zelako defendatu behar zutena, sinatutakoa gogoratu kanpanas eta Gastejon bitarteko trentsitsura, gauzak aldatu dira, beste modu batean egin dira, eta hortan begiratzen jarraitu beharko dugu, gobernu hau edo datorrena. Ez da munta bereko gaia, baina laukoaren espazio eremu soziopolitikoan, soziologikoan, tentsio handia eragin zuen udan, Marabillas gaztetxearen ustutze horrek hilabete batzu joan diren honetan, uste duzu kudeak eta egokia egintzela gobernutik? Orokorrean bai.
argi eta garbi, eta hor erantzunkizun administratiboak, hau da, gobernu erantzunkizunak eskutartean hartzen dituguenak, interes orokor hori defendatzerakoak, eta erabili behar dituzun tresnak erabili behar dituzunean, erantzunak ez dira bat ere erresak. Eta horreren bait, ez dakit baino bautismo de fuego edo, en fin, horrela izan zen. Eta etzen bat ere erresa. Baino aldi berean esango nuke, kudeak eta orokorrean positiboa izan dela, defendatu beharreko interesak defendatu izan direla. Abuztuari begira esango nuke hor gobernuak ez bakarrik erantzunkizunez, baizik eta esku zabalez, erantzunkizun eta esku zabalez aktuatu zuela, egin zuela, ezen batera erresa izan, eta nik esango nuke momentura izan zela, momenturik zailena. Gobernuan bertan, eta ez bakarrik laukotearekin izan dako tensioak. Legealdiko momenturik zailena? Erabat, bai. Dudarik gabe. Mugimendu sozialek bere garaian ekarpen garrantzitsua egin zuten, hain zuzen ere aldaketa instituzional hau gerta zedin, ez da, erakundeetan aldaketa gerta zedin. Zer nolako harreman auki du gobernuak mugimendu sozial horiekin, edo nola ikusten duzu harreman hori berri hauteskundeen atarian gauden honetan? Ikuste batzuek ez zutela asmatu ulertzen zen nolako aldaketa zegoen gobernu honek gai honekin egindako kudeaketarekin, zen nolako aldaketa sakona baita ere, eta gainontzeko gobernuek edo aurrekoan izandako gobernuek halako gai batekin egindako kudeaketa. Gure kasuan, etzen, ez da pentsatu ere, eskaparate bat bezala erabilteko gaia. Eta hemeroteka hartzen balin badegu, ikus dezakegu zenolako gaia egin zen. Lehenengo momentutik prest egon ginen elkarrizketarako. Lehenengo momentutik, epaileek berak gainera ezarritako elkarrizketa prozesura aprobetxatu genuen. Lehenengo momentutik prest gauzak elkarrekin bideratzeko. Erantzuna izan zen erantzuna. Beste aldean, edo baiaren beste aldean zeudenen erantzuna erabat ezberdina. Eta esango nuke gobernuak erabilitako tresnak baita ere erantzun oso ezberdina. Eman zuten, hemeroteka berriro ere diot, baina hemeroteka hartzen balin badugu konparazioa eginda. Erabat, ulertu nahi ez balin bazuten edo interesa beste bat omen zen, ni ez naiz hor sartuko berriro ere, baina egun gauzak ikusten dugu lasai erabat, ikusiko dugunela bideratzen diren hurrengo pausoak. Laukoaz ari ginen, eskatuko dizut, hitz bitan definitzeko laukoko kide bakoitzak jokatutako rola, egindako lana legealdi honetan. Hitz bitan, hitz bakarrean. Kazetaria zara erraztasun aukiko duzu beraz. Momentu honeratan ez da erresa. EH Bildurekin nik uste harreman leiala izan dugula, eta leialtasuna zentzu horretan, eta bi aldetik, gobernua eta EH Bilduren aldetik, leialtasunez jokatu degula, naiz eta hainbeste arloetan, hain sakonak diren ezberdintasunak zenbait arlotan. Ez guztietan eta orokorrean. Laukoa edo bostekoa aipatu beharko genukeen, aldugu, orain bai, espazio horrek nola jokatu du? Leialtasunez esango nuke kasu guztietan, baino zentzu horretan, Podemos aldugu agian barne tensioak eta azkenian barne ezberdintasunek ez dute aukerarik eman Podemos eta gobernuaren arteko harremanak, harreman estuak izan zitekela, esan bezala, beraiek izan dutelako, beraien tensio horretan denbora handia eman diotela. Baina nik esango nuke azkenian jakin izan dutela, beraien arteko tensioak ezberdintzea gobernuarekiko harremanetan. Hor, hobekiko ipeztatzen altzen harremana erran nahi baita. Geroa baik, gobernua duela, EH Bilduk izan duela... Ez du gobernua, baina lehendakaria dauka. Baina ez beti jarrerak adostuak beti, baina ez dira bat etorri lehenengo momentutik adostu behar izana. Eta esango nuke hor geroa baik, zentralitatea
zentralitateaz apostua egin zuen, eta esango nuke baita ere indarrez hartu duela oso paper zaila. Esateran indoana, gero ebazuela lehendakaria nola baitere, nabardura guziekin EH Bildu badu dalboterea, akaso beste espazio honi kirol analogia bat erabiliz gol gehiago sartzen utzi behar zitzaion? Ez dut uste horrela izan denik. Berriro diot, nik uste beraien tensioak denbora gehiegi eraman duela Podemosen estrategian, ez. Desadostasun gune bat edo gai bat Euskara tamalez. Gaineratuko dute nik Euskararen legean aldaketarik ez, Euskararen lege berririk ez, naiz eta euskalgintzatik sutsuki eskatzen zen, zergatik ez da aldatu? Argi eta garbi, gehiengo parlamentario bat ez dugulako izan legealdi honetan. Hor izquierda ezkerrak eta gainera beti hor ere argi adierazi du zein zen bere jarrera, gogoratu nahi dut gainera, besteak beste Alderdi Sozialista eta UPNrekin bat egin zuela hezkuntza mailan edo hezkuntza arloan euskerarekin zerikusia zeukan lege bat oskatuz, orain urtetardi, zakit gogoratu nahi dut zein izan zen urtetardi du ikuste, 2017ko abenduan edo halako zerbait. Hor jarrera adostua etzen euskararen legea aldatzeko, argi eta garbi esan bezala adierazi zuen izquierda ezkerrak lehenengo momentutik, legealdiaren lehenengo momentutik, eta hortan ikusi dugu posible etzela izan. Oposizioaren diskurtso apokaliptikoan zutabeetako bat izan da, zutabe nagusietako bat, euskararen inposizioaren diskurtsoa. Gobernuak jakin aldu horri aurre egiten? Gobernuak jakin du bere mezua helarazten eta nola ez bere jarrera argi eta garbi adierazten, beste gauza bat da oso zaila dela askotan, oposizioak bere multzo edo talde geografiko eta politikoki hartuta talde haietan gure mezua helaraztea, ez? Zaila edo agian ezinezkoa, hau da, ezagutu nahi ez duenak, entzun nahi ez duenak, oso zaila da gure mezua entzutea, baino oposizioak, upenek, gehien bat upenek eta pepek, baino oposizioak orokorrean, halako argudioak erabili dituenean, lortu du, nola ez, bere mezua, bere lekutan edo txokoetan lortu. Besteak besteetan niretzat penagarria da herriberan, Nafarroako herriberan. Parentesitxo bat, Euskarari buruz ari gara, korrika gainean daukagu, etzi abiatuko da Garestik, bakit Nafarroako gobernuak kilometro bat erosi duela, portero bezala, pentsat, nire kasuan ez bello oso, nire kasuan ez bello egia esan, ez naizela oso trebe, gauzak dira zergaitia, eta nik uste irudia izan behar duela, alaia eta korrika. Pasaden egunean korrikako antolatzaileekin, eta bai, hartu benitun eta komentatu nien, nik uste hortaz aritu ginen, egia da, erakundeek, giza erakundeek, gizarteak, nonbait batzen diren erakundeek korrika egin behar dute euskararekin bat, gobernuak aldiz poliki-poliki, pausoka, baina da haiek oso garrantzitsuak dira. 2016an egin genizun azken elkarrizketa, eta orduan, horren beste denbora joan da, naiz eta desentetan deitu dugu. Seguro baietz, baino jakin badakigu nola den momentu honetan gure agenda. Ezkarak jatuko horregatik behintzat. Orduan, aipatu genuen gobernua komunikazio arazoak zituela, legealdiaren hasieran. Alor hori indartu duzu, beste Maria Solana eledun jarrita, eta Hector Xavier Ruiz aholkulari moduan hartuta, berbideratu duzue, pozik zaude komunikazio lanekin? Bai, oso, eta esan bezala ez da gobernu baten, edozein administrazioaren esku tartean informazio hori zuzen eta arazorik gabe edo eta tentazioarik gabe aurrera eramatea, hor edabideen papera oso garrantzitsua da gauzak ongi bideratzeko edo oposizioaren papera beste batzuetan egiteko. Bai, zer iruditzen, nolabait esateko eskuin mediatikoak legealdi honetan jokatu duen rola, edo jokatzen ari den rola? Nik uste eskuin mediatikoak Nafarroan legealdi honetan, baino ez bakarrik Nafarroan, estatu mailan baita ere, eskuin mediatikoa izan dela.
Zein heinean markatu du parlamentuan gertatu dena? Bueno, baina parlamentuan azkenean gauzak oso lasai ibili dira, ez azkenean. Oso lasai ibili dira, naiz eta esan bezala, tentsuak izan diren, edo baino ez da txantxetakoa, ez da pentsatu ere, 4 urteotan eta abenduan, lehenengo urtean urtarrilan izan zen, baino abenduan, hau da, garaiz aurrekontuak aurrera ateratzea. Oso lege garrantzitsuak dira, oso lege komplexuak eta azkenean... Bai, egonkortasunaz mintzatu gara lehen ere, baina gehiagoari nintzen oposizioak jokatu duen rola, izan ere oso diskurtso apokaliptikoa erabili du, euskarari dagokionez, identitateari dagokionez, alor ekonomikoari dagokionez, berdintasuna, eskolae, zein egin eukidu eragina horretan guzian eskuin mediatikoak? Nik uste bat egin dutela esan bezala, horregatik dinot, eskuin mediatikoa, ez da gauza pobre edo leuna izan, ez? Azkenean erabaki bat hartuta zegoen, argi eta garbi, agerian geratu da 4 urteotan, eta nik uste eragin handia izan duela, zein, hau da, parlamentuko oposizioak eskuin mediatikoaren paperan, o alrebes izan den, ni ez naiz hor sartuko, entzuna daukagu parlamentuan, ni behintzat askotan ez, 16. Parlamentaria hitz egiten zuten, ez dakit baino horrela izan da. 16. parlamentari hori ahalegindu da herritarrak kalera ateratzen, eta ikusi duguna izan da, protesta batetik bestera, gero eta herritar gutxiago zeudela kalean. Lehendabizikoa izan zen ikurren ingurukoa, bigarrena eskueraren ingurukoa, hirugarrena eskolaeren kontura, eta batetik bestera, gero eta herritar gutxiago karrikan. Nik uste manifestazioek beti agerian jartzen dute gizartearen zati bat, haundi txiki manifestatzen dena, haundi txiki gizartearen, talde batek bere, arazoak edo bere kezkak agertzen dituela, ez? Eta nik beti hor errespetuz hartzen ditut halako manifestazioak, baina egia da, ez daukala zer ikusirik, Nafarroako gizarteak aldarrikatu nahi izan duena kalean, gai horiek ikusita, eta errespetu osoz diot, hartzen dudala, baino Altsasuko asuntuarekin bat egin dutenen indarra edo kezka edo. Eta, zentzu horretan, lehen aipatzen nuen gizarte baten aldaketa ez dela parlamentutik etortzen, ez dela gobernu baten ekintzatik etortzen, baizik eta moldatzen dela gutxinaka ez, eta hor nik uste aldaketa sakon bat ikusi dela. Oposizio mediatikotik, oposizio politikora, parlamentariora, esan dugu, erabili dutela diskurtso apokaliptikoa, besteak beste esan dute foru erkidegoan infernu fiskal batean bizi garela, eta Nafarrok ordaintzen dugula, estatuko beste edozin erkidegotako herritarrek, baino gehiago egia alda. Segun eta ze rentetan, segun eta ze zerga berezietan, hau da suzezioan edo bai, egia da. Baina, Madrilen, edo besteak beste, Andaluzian, suzezio zergetan gehiago ordaintzen dute Andaluzek, Madrildarrak baino, egia da, azkenian aukera fiskala gobernuen esku dago, parlamentuen esku dago, eta Nafarroan beharrezkoa zen hor ere beste aldaketa sakon bat, oso gainera fiskaltasuna, positibotzat jotzea, hau da, alegin fiskalak egin behar ditugu gizarte solidario bat nahi balin badugu, baino gizarte indartsu bat nahi balin badugu baita ere, gure ingurune sozioekonomikoan indartsu nahi izan balin badugu. Beraz, mintzo zinen itzaldi batean, mito liberalaz, ezta? Zerga jaitsieraren mito liberal hori austearen premiaz. Hor nik uste aurnasketa sakon bat egin behar dugula, ezkerrak eta sozialdemokraziak, nik uste sozialdemokraziak Europan azken 30 urteotan bere papera galdu duela, hain zuzen, mito liberal horren eskutik joan delako bidea egiten, eta gauzak ez dira horrela, horre, esan bezala esfortzu fiskal hori egin behar dugu, eta jakin behar dugu egiten, nortzuk aukera handiena dugunok, horrela izan behar du.
horrekin batera noski administrazioari exigentzia bat egin behar zaio. Eta da, alegin horrekin, esfortzu horrekin, emaitzak egon behar direla zerbitzu publikoetan. Hor gure lana, hor gure apostua. Dena dela, zure zenbait bazkidek eta zenbait sindikatuk diote motz geratu zaretela zerga erreforma horrekin. Bueno, gauzak poliki egin behar direnean, diodanean, poliki egin behar direla. Hau da, aurrera pauso, gizartea prestatuta ez dagoenean aurrera pauso hain luze bat egiteko, nik uste gauzak baretu behar direla eta gizartearen momentura moldatu behar direla. Eta bestetik, goazen ikustera, zen nolako esfortzua eskatuko dugun, administrazioak ere bere esfortzua egiten duen bitartean. Hau da, zen nolako tresnak behar ditugu, baita ere tresna ekonomikoak, zen nolako emaitzak emateko. Eta zer gezari garela eta legealdiaren balorazio egiten ari garela, ezin aipatzeke utzi hitzarmen ekonomikoaren gainean, ekarpenaren gainean lorturiko akordioa. Nola izan zen posible zuen gobernuak akordio hori lotzea eta ez lotzea aurreko gobernuak interlokutorea askoz gertuago egonda aurreko gobernuarengandik zuengandik baino? Ez naiz ni ausartzen esplikatzen zergaitik aurreko gobernuek ez ziren gai izan halako akordio batera iristea eta zergaitik ez dira inoiz gai izan, akordio horretara iristeko beste metodologia bat erabiltzeko proposamenik ez zutela inoiz egin, ni ez naiz ausartzen, nik jakin badakit nola egin genuen lana eta egia da desblokeo politiko bat lortu genuela Mariano Rajoyren gobernuarekin eta Montoro ministroarekin eta hortik aurrera proposamen berri bat, lan egiteko proposamen berri bat, hain zuzen, orain, UPN eta Ciudadanosek aipatzen dutena, edo eskatzen dutena, edo behintzat maigarinen jarri dutena, betetzen. Oain, gardentasuna eskatzen dutenean, gardentasun, prozesu garden bat izan zen, eta gardentasunez jokatu du gero, esan bezala, akordioaren aktak publikatuta daude, eta gainera metodologia erabat zientifikoa da, ez da politikoa, ez da, zifra bat adostu genuela, eta zifra hori hartuta gainontzeko pauseak beruntzen banditugula alrebes egin gendun, hau da, zifrak eta aurrekontuen zifrak banan hartuta zifra bat, azken zifra borobil bat egin gendun, ez? Beraz, zergaitik ez zuten egin, nik ez dakit, baino Nafarroako banderak hartzerakoan nik uste hori dela Nafarroako bandera, benetazko bandera. Hone guziak badu loturarik eskuduntzekin, hilabete geratzen zaio Pedro Sánchez gobernuan, hor nunbait, zuei ere hor nunbait, azkenean trafiko eskuduntzak iritsiko aldira. Desblokeo politikoa gertatu zen, Sánchezek bere hitza eman zuen, Nafarroako gobernuak bere egin beharrak eginda dauzka, eta Sánchezen gobernuak, ez dakit gai izango den azken hilabete honetan aurrera eramateko azken pauso hauek, baino, desde luego, denbora izanen du hauteskunde aurretik edo hauteskundeak pasata gero bere hitza betetzeko. Nafarroako gobernuak gobernu honek, eta espero gainontzeko gobernuek hor jarraituko dugu trafikoaren eskuduntza jasotzeko prest eta exigitzeko nola ez. Pablo Casado, PPko buruak, atzo esan zuen, edonola ere Guardia Zibilak eta Espainiako Polizia Nazionalak beti egon behar dutela tokian tokiko polizien gainetik, Mossoen, Ertzainen eta foru polizien gainetik. Beida, gaur goizean nunbait irakurri ezakit zein periodikoan, ez dakit zein Polizi Nazionalaren erakunde edo sindikatu edo, sindikatu unifikado de poliziak izan den edo beste norbaitek esaten hori astokeri bat dela. Hau da, teknikoki eta Polizia Nazionalen ahotsak hartuta astokeri bat dela. Ez bakarrik astokeri teknikoa edo poliziala, baizik eta astokeri politikoa baita ere, zen Casadoren hitz hauetan dagoena provokazio bat besterik ez da. Provokazio bat besterik ez da. Berak ikusiko du, zenolako politikoa jarraitu nahi duen, apirilak 28 iristeko, eta apirilak 28 gainditzeko. Hauteskunde horietan, aldaketaren hautagaitza bateraturik ez, kongresuari begira, zergatik?
Bueno, azkenean gai ezinelako adosteko, senatuan bai, aldiz, eta nik uste senatuan zela premiazkoa elkarrekin bat egiteko, 155. Artikulua Konstituzioarena bertan gauzatzen da, eta entzun izan dugu, ez bakarrik Casadorren ahotik, baino gehien bat Alderdi Popularraren hautagaiaren ahotik zenolako aplikazioa egin du, zenolako aplikazio friboloa egin nahi du artikulu honekin. Nik uste Katalunian gertatukoaren ondoren eta ondorioz fribolitatez jokatzen ari direla, ez. Eta zentzu horretan, mehatxuak dira Nafarroari begira, argi eta garbi, beraz, hor premia, hor urgentzia eta argi eta garbi. Senaturako kanpaina hobea eginen alduzue azken aldian baino, izan ere horren ondotik autokritika egin zenuten behar bezala etzen utela egilan. Baina argi eta garbi esango dut ere, geroa bai, eta gainontzeko beste indar batzuk ere, baina ez guztik, geroa bai jarraituko du egiten lehenengo kanpainan bezala. Hau da, konbikzio osoz. Bueno, aurrera segituko dugu, zuek koaliziorik ez kongresurako, senaturako bai, Navarra sumak aldiz, koalizioa biotara. Zein eragin eduki aldu koalizio horrek, batuketa horrek emaitzetan? Herritarrek erabakituko dute, ni hor ez daukat zer esaterik, prebisioak egin ditzakegu, baino esan bezala azkenitza daukate herritarrek, eskerronez, azkenitza daukate herritarrek izango dute 28an, eta hor ikusiko dugu zein esan bezala emaitza, baino hausnarketa politikoa bai, eta benetan kezkatuta nagoela ikusita UPNek azkenian, ia 40 urteotan Nafarroan egindako politikari utzi diola, ez nator bat, peneren hainbat politikekin, baino egia da foralista bere burua izendatu duen alderdia, parlamentuko, Nafarroako parlamentuaren ateak irekitzen ziudadanosekoei benetan beldurra ematen didala. Foru hauteskundeetara begira, jada, zure lehendabiziko aukera, laukoa errepikatzea? Bai, beti aldarrikatu detorrela, lehenengo momentutik, legealdiaren lehenengo momentutik, ez bakarrik laukotearen gehiengo hori eta aukera hori berriro ere ikustea parlamentuan, baizik eta posible balitz ura gainditzea. Baina beti gainditzea. PSN sartuta, baina badakizu PSNek marra gorria, betoa ezarria diola EH Bilduri. Hor agian PSNren arazoa. PSNek dio, bigarren indarra ez izanagatik ere, azter lezakela aukera, txibite, lehendakari gai moduan aurkezteko, zer iruditzen? Nik oso argi daukadala, geroa bairen asmoa dela ez bakarrik bigarren indarra jarraitzen izatea, baizik eta oso argi esan dugu, baizik eta lehenengo indarrarekin, ezakite, baino begietara behiratzen lan egitea hauteskunde horietan, ezakite, ambizio eza hori Maria Txibiteren aldetik, ez dut ulertzen. Oraingoz galdera ikurra daukagu horren ingurua, baina zer espero duzu, Vox aurkeztuko alda? Suposatzen eta aurkeztuko dela. Hau da, Voxek aldarrikatutako posizio politikoak, programatikoak eta, ez dauka zentzurik Nafarroan ez aurkezteko, ez emateko aukera hori ez. Ikusi dugu orokorretan aurkeztu egin dela, ikusiko dugu zer gertatzen dut, baina suposatzen dut logikoz edo logika politikoa erabiliz aurkeztuko dela. Minutu bakarra geratzen zaigu, hainbat parlamentarik utziko dute legebiltzarra, nuin konparaziora, edo Katalanek, edo Sergio Saiasek, nik Ana Beltrani buruz galdetu nahi dizut, haren falta somatuko alduzu? Haren falta somatuko dugu Nafar guztiok. Nik uste Ana Beltranek bere bidea jorratu zuela, ez dut uste, Alderdi Popularraren bidea denik, eta ez da pentsatu ere ziur naiz ez dela Nafar gizartearen interes orokorraren bidea, ez da pentsatu ere bere interesaren bidea izan zen. Argi eta garbi geratu ageri da oraingoan. Usue Barkos lehendakaria, esker mila Euskal Herria irratiagatik, Nafarroako jauregian hartzeagatik estimatu dago.